izan ere, etxeko taldeak gaur Gipuzkoa sortzen taldea hartuko du beraz Gipuzkoaren arteko derbia eta laizter jarriko du epaileak abian norgehiagoka. Ikusiko duzen bezala irudietan, Erranik betiko kolorekin, txuri berde gorriz eta Gipuzkoa sortzen urdin eta beltzez jantzita. Esan dezagun, gaur hirugarren ardoaldia dela Espainiako Orezko Mailako zenbutxoren dagokiona. Eta partida aztean oraintxe bertan eman dio epaileak hasiera eta ikusiko dugu lehen minutu hauetan zein nagusitzen den ikusiko duzu bezala irudietan berdegunea berde ia esango nuke Euskal Herri osoan garaia kontuan hartuta berdea dela kolore nagusia eta baita gaur landare toki rugby zelaian ere berde hori bai. Ikusiko duzuen bezala, putzu txotxiki batzu badaude, zelaia berdegunea biguin egongo da, dudarik ez, euri zaparradak bota dituelako, azken egun hauetan, atzo besteak beste, leku askotan, Euskal Herrian, eguraldi bustia izan zen, eta pentsatzen dugu hasiera honetan ez, baina gero pixkanaka lokaztu egingo dela zelaia. Esan bezala, hirugarren jardunaldia da, aurtengoa guk gaur irudia izan zen dituzten lehen partidan Oviedoren kontra, baina ahotsik ez. Eta gaurkoan okerrik espaldin bada, horixe izango da, zuen pantailetan ikusiko duzuena. Bai irudiak, Joanan Iraola eta Nekane eskainita, eta baita hotxean ere gaur gutxienez izango duzue alba da laguntza txiki bat jokoari dagokiona jakiteko kontatzeko. Momentu zelai erdian da jokoa eta orain aitzin pase egin dute Gipuzkoakoek, baina baloia jaso dute Erranikoek eta beraz abantaila legea utzi du epaileak. Orain eskura zabalduta, baina beti ere zelai erdian, momentuz. Orain, defensako ostika da, Erranikoek. Hain zuzen ere, Ekaitz Arrozpidek egin duena. Zelaian gaur bai, lehen partidan gogoratuko dugu Laizter orain arte gertatutakoa, baina Oviedoren kontra jokatu zen Erranik lehen norgehiago gamen landare toki rugby zelaian, eta orduan 250 ikusle gerturatu ziren, gaur uste dut gehiago badirela, beste gertuko taldea delako Gipuzkoa sortzen. Eta orain Erranik zigor kolpea jarriko du jokoan. Zigor kolpea zelai erdi aldetik, Urumei baitik gertu xamar, eta urrun xamar da, baina Beñat Arizetak orain arte, zangoz ongi asmatzen duela erakutsi du, eta norgeok hasi zela 4. minutua beteko da, ea Beñat bai, luze bai, eta ez da hagen artean sartu, eta orain Gipuzkoakoen erasoan nartze elosegi jarri du taldea jokoan, goitikako baloia jaurtiz, orain Gipuzkoakoak defensan,
ea Barcelonako defensa egiten duten Erraniarrek, bai hoixe, Einar Arratibelek ongi blokatu du kontrarioa, 20 metroko lerroaren barruan diardu jokoak, beti ere, Gipuzkoakoen zelaian. Etzaigu errixo egingo kontakizunaren barnean, Gipuzkoarrak, biak dira Gipuzkoarrak, esan Laster kontatuko dugu zer den Gipuzkoa sortzen taldea, oraintxe baliatuko dugu, denboraldi hasi aurretik, proposamena luzatu zen, Gipuzkoak talde tinko bat, talde indartsu bat egiteko proposamena, klubek batez ohorezko mailan, Espainiako ohorezko mailan diharduten taldeek bilerak egin zituzten, eta Donostiako beraberak eta Zarauzko taldeak onartu zuten talde hori osatzea, alegia Gipuzkoa sortzen taldea osatzea, ez horrela Ordiziak eta Erranik, besteak beste, gudakigula, baina hala ere, aurrera atera da proposamena, Gipuzkoa sortzen taldea, eta gehien bat, bera, eta Zarauzko jokalariekin neurri handi batean osatuta dago. Hori lehen ere, orain urte batzuk izan zen proposamen hori, garai hartan, baina ez zen onartu, eta aurten lortu da, espaldin badira ere, klub guztien partaidetzarekin. Tira, hori nolabait laburtzearren Gipuzkoa sortzen taldeari dagokiona, horregatik guk gure retransmisioan ez dakigu zein hitzera biliko dugu, segurazki gehienetan Gipuzkoa sortzen edo sortzen, ze Hernani ere biztan da Gipuzkoako taldea dela. Orduan, ea, asmatzen dugun, zera pixka batekin. Orain Gipuzkoa sortzenen zelaian diardu jokoak, lehia hasi zela 7 minutu bete dira, orain hemen Hernani barneratzaile inklusiboen talde ari da aldalekuetara joaten, eta baita Arrasatekoak ere aurrez bigarren zelaian aritu direlako elkarren kontra. Erranik eta Arrasate badute beren baitan errugbi barneratzailea inklusiboa deritzana, eta bai entzungo duzue ikusleen txalo zaparradak eskertu nahian. Urte batzuk badira ja, bi taldek dutena bere baitan arlo hau, inklusibo barneratzaileen arloa, eta hauek egin dute beren ahalegina, eta orain gozo dutxa ederra hartu, amaiketakoa, eta Gipuzkoa sortzen Hernanien arteko norgioka ikusteko. Baloia urdinek, sortzenek, hartu du berdeunetik eta erasoari ekin nahian dihardute, eta aldiz Hernaniarrak defensan. Defensako ostika da, Anar Zelosegi jasuko du, eta kontraerasoa antolatu nahian, berak ere, Anartzek ere, zangoz, ensego leruraino, sortzenen, Gipuzkoako sortzenen, ensego leruraino, eta hori defentsan, 22 eta 10 metroko lerroaren tarteko esparrura, eta han eskasaterako dute. Ikusiko zen bezala, ikurrinia berpintatuta, eta Erranik dituen laguntzaile babesleak horren inguruan Tolosa garajeak, Forden saltzaile ofiziala, eta Mafre aseguruak horren
azpialdean atera du Erranik eskasa, baita irabazi ere, Uzartzen lasoa osatu, pixkareka metrok irabazi, baloiari eutsi nola edola eta orain eskura erasoan. Anartzelo segirainora llegatu da baloia, berak ongi eutsi dio, lurreratu dute, baina hala ere jarraituko du Erranik. Nagusi baloiarekin, baloia eskuetan duela, eta baita metro batzuk egiren, 20 metroko lerroraino llegatu dira Erraniarrak, eta eskuinera zabaldu berriro jokaldia berrantolatzeko, uztartze irekia, 20 metroko lerroan, beti ere Errani erasoan eta Gipuzkoa sortzenen zelaian. Baloia berdegunetik jaso eta orain erasoko stikadatxoa han eskasa edo alboko sakea lortu alizateko hori zena alegina, baina aldez aurretik epailea zigor kolpea ikusi du Erraniren alde eta oso leku egokia da Beñatarizetak getaratzen saiatzeko. Esango dizugu, 3. jardunaldiko norgeekoak gero berrikusiko ditugu lehen eta 2. jardunaldian gertatutakoa, asko jakingo duzu, baina bueno. 3. jardunaldian atzo 5 partida jokatu ziren. Goratuko dizuegu, hemen Espainiako orezko bemailako zen multzo honetan, 12 taldek diardutela leian. Lehen fasean, 11 jardunaldi jokatuko dituzte, eta ikusi duzuen bezala, Beñatarizetak ez du hutsegin jaurtiketan, eta aurten, hemen, landare toki errugbi zelaian, Erranik egin segua egiten duen edo, etxaferua edo suzidia jaurtitzen dute. Beraz, 11. minutuan, Erranik 7, Gipuzkoa sortzenek, 7 ez, 3, Gipuzkoa sortzenek, huts izan ere, Beñatarizetak zigor kolpez lortu ditu lehen 3 puntuak. Orain defentsan ari denez Errani eta Gipuzkoa sortzen erasoan eta eskasera bidali du baloia Erranik, baina ez ateratzea lortu dute Gipuzkoakoek. Baloia ere berdegunetik jaso, eraso antolatu, zelai erdiraino ailegatu, eta baloiari eusteagatik ez legalki, baloiari lurren eusteagatik zigor kolpea Erraniren alde, zelai erdian. Dudagirik ez partida honek badu bere berezitasuna, eta horrek erakarri du jendea, berezitasuna esan dizugulako, Gipuzkoa sortzenen historia laburra zein izan den, eta aurrean Errani delako. Eta hori berezia da, beste sustantiborik edo adjektiborik ez dugu jarriko, nahiz eta izan daiteken, erakargarria partida, lehiatua, hori denak gero ikusiko ditugu, baina gutxini berezia bai, Gipuzkoaren arteko derbia delako, eta Gipuzkoa sortzen talde nola sortu zen ikusita. Orain urdinentzat, baloia eskasian irabazita, 10 metroko lerroan, beti ere Gipuzkoa sortzenen zelaian, eta zigor kolpea gainera botatzeagatik apropos, estaltzeagatik baloia Gipuzkoa sortzenen kontrako zigor kolpea. 3. jardunaldia esan dizuegu atzo 5 partida, eta lehenbizi esango dizugu zeinik osatzen duten, zein taldeik osatzen duten, nolabait zein multzo hau. Talde gehien dituena Bizkaia da, Gernika, Getxo, Uribe aldea, Universidad Bilbao Rugby, gero Gipuzkoak 2 ditu, gaur elkarren kontra ari direnak, hain zuzen ere, CMO Errani eta Gezalao gelan Gipuzkoa sortzen, eta gero Arabatik talde bat, Gasteizko Gaztedi, eta Nafarroako
Iruñako unika taldea eta Euskal Herritik kanpokoak, Pasek Belenos, Asturiasko Real Oviedo eta Gijón, eta Santandergo Blando Cormoran Rugby Club Santander. Hoi dira 12 taldeak ze multzo honetan. Bien bitartean ikus dezagun Agetarako jaurtik eta Hernanik horri aukeratu du zigor kolpean esker, Beñat Arizetak berez hagen aurrez aurre dauka, baina oso urruti. Kasi, bueno, zelai erdian, baina goratu du baloia eta hagan jodu. Beñat Arizetak egin duen saiakera horrek baloiak han eskuiniko hagan jodu. Eta ondorioz orain, Gipuzkoa sortzenek, defensa lanetan, Gipuzkoa sortzen, urrutiratu dezangoz, baina Beñat Arizeta erne zegoenan, eskuin aldean, Anartzelo segi, ezkerra aldera, Iker baloia ezin eutxi, eta dudari gabe zailtasunak izango dira gaur baloiari eusteko. Pixkanaka, izateaz gain, lokaz pixka bat sortuko da. Bueno, esan dizuegu, askar, zein talde osatzen duten zen multzo hau, urriaren 12an hasi zen lehen fasea, eta 2005ko urtarrilaren 26an amaituko da, 11. jardunaldia jokatuta. Fase horretan, lehen postoa lortzen dutenek, izango dute aukera gero, bigarren fasean, bigarren itzulian, lehiatzeko aukera. Momentuz Gipuzkoa sortzen entzat baloia, erasoan eskura jokatu nahian, Xavier Lucas sortzen Hernaniko 3. lerroko jokalaria, defensa lanetan, eta orain uztartze irekia, baina baloia beti ere urdin beltzen eskuetan. Sortzenen 10 metroko lerroan, zelaian, biztan da, baina baloiari eutxiz pixkanaka aurrera egin nahian. Han Urumearen alde hartan, baloio dagoen lekuak gutxi gara bera, badira beste Hernaniren laguntzaile batzuk, Perfraid, Kafe Bakeak, eta marketing sistemetako coach lantegiak. Orain defensa lanetan Gipuzkoa sortzen, Hernanik kontraerasoan, goitikako baloia jaurti eta nola edo ala eusta lortu dute sortzenekoek, baina baloia estaltzeagatik ilegalki, gainera joateagatik, bere burua botatzeagatik eta ez usteagatik baloia irteten, zigor kolpea beraien kontra, Gipuzkoa sortzenen kontra, eta biztan da Hernaniren alde. Ea orain eskasa eragitea erabaki dute Hernaniarrek, eta Ekaitz Arrozpidek zuzenean kanpora bidali du baloi hori sortzenen 20 metroko lerroan izango da jokatzekoa eskasa. Aieko Miner Hernaniko jokalaria lehen postuan, guztira 7 jokalari guztiak hilaran jarrita, sortzeneko entzat baloia eta defentsan bai, baina Hernanik hemen egalean, armaietako egalean jaso du baloia, uztartze irekia, baloiari nola edo ala eutxi, marra gainean kasi, eta orain aurrelariekin jokatu nahi du Hernanik. Ea baloiari eutxi, oian Dominguez baloia ireki eskuinetara, eta ikusi duzen bezala Anartzelosi gozta kamisetek heldu dio aurkariari, eta orain bai, kanpora Gipuzkoa sortzenek
kasik beren zelaiaren 20 metroko lerroan. Eskasa beraz, alboko sake Hernaniren alde. Segurazki jokalari guztiak jarriko dituzte ilaran. Eta Jonander Zapiainek hartu du baloia eskuetan. Eskasa ateratzeko murriztua. Eskasa murriztua, lau jokalari osatua. Einar Aratibel lehenengoa. Eta atzera bai Gibelera da baina osta eta lapurtu egin diote Gipuzkoakoek. Baina baloiari ezin eutsi behar bezala eta azkenean ostikadatxoa erasori ekiteko, ez da txarra izan, baina momentuz Hernaniarrek baloia jaso arren, aldez aurretik epaileak adirazia zeukan zigor kolpe Hernaniren kontra. Tira, aprobetxa dezagun lehen jardunaldian emaitza hauek izan ziren, askar, Pasa Belenosek 42 eta 26 irabazizion gazte diri lehen jardunaldia esan bezala. Hernanik denboraldiko lehen orgeauko ofizialean emaitza zabalez gainditu zuen Oviedo, 41 eta 3. Gernika eta Getxoren arteko Bizkaitarren derbian, Gernikak 23, Getxo 10. Iruñako Unikak Gipuzkoa sortzeni egin zion aurre, eta Gipuzkoa sortzen nagusitu zen 7 eta 31. Santanderrek 27 eta 5 irabazi zion Uribe aldeari, eta Universidad Bilbao rugby taldeak erraz nagusitu zitzaion Gijoni emaitza aldetik 82 eta huts. Zelaian erdialdean momentuz, bi taldeak hemen Landare Tokio rugby zelaian, eta baloia ezin kontrolatuz, azkenean zigor kolpe Hernaniren alde, sortzenen 10 metroko lerroaren inguruan. Beraz, lehen jardunaldian Hernani nagusitu egin zen, gero aipatuko dugu nola izan zen pixka bate norgehiagoka, eta Gipuzkoa sortzenek ere irabazi egin zuen. Bigarren jardunaldian, Gaztedik etxean galdu egin zuen, 11 eta 33 Universidad Bilbaoren kontra. Oviedok 24 eta 36 galdu zuen Belenosen kontra. Hernanik galdu egin zuen bigarren jardunaldian Faduran Getxoren kontra, 41 eta 10. Getxok 5 zeo egin zituen eta Hernanik 2, Jonander Zapiainek eta Abeziak. Gipuzkoa sortzenek etxean galdu egin zuen, 24 eta 25 Gernikaren kontra. Unikak Iruñako taldeak 7 eta 55 irabazizien Uribe aldeari, eta Santanderrek 53 eta 8 edo 8 eta 53 Gijoni. Eta hemen Landare Tokio rugby zelaian Hernani aurreratu da 6 eta hutseko emaitzarekin zigor kolpeari esker. Eta hori izan da 23. minutuan. 6 eta huts beraz Hernani aurretik lehen zatiko 23. minutuan. Hernani defensa lanetan, baina eraso antolatu nahian, baloia ongi utziz, Uztatze irekia, eta zigor kolpea alde Hernanikoentzat. Baloia Uztatze irekian eskuarekin jokatu nahi ilegalki, horrixegatik adierazi du epaileak zigor kolpea. Sei eta huts Hernani aurretik Gipuzkoarren arteko derbian ongi jaso dute Gipuzkoarrek baloia. Eta baita horrein Anatzelosegik defensako jardunean ostikada luzea sortzenen zelairainok.
Hogeita metroko esparruan diardu Gipuzkoa sortzenek eraso antolatu nahian, eta orain Hernaniren aldeko zigor kolpea hogeita metroko lerroaren parean. Agetarako jaurtiketa aukeratu dute Hernaniarrek, bainat iradik hori adierazi dio taldeari eta epailari, eta orain bainat Arizetak ustez beretzat behin jaurtiketa samurra gerta daiteke, eta esan dezagun lehen zatian jokaturiko 25 minutu hobetan ea erabat nagusitzen ari dela Hernani, bai jokoan zein esparruaren okupatzean, eta horri esker, orain behatzi eta utzeko markagailua ezartzeko aukera izango du bainat Arizetak. Bai, hoixe. 25 minutuan Hernanik bederatzi, Gipuzkoa sortzenek utz. Txaferuak esan dugun bezala aurten horrekin ospatuko dira puntuak lortzea, Hernaniren aldetik, izan jaurtiketetan, izan enseguaren gatik. Eta orain Gipuzkoa sortzenek jarriko baloia zelaian erdiko marratik. Ea ba. Aukeran izango dute Gipuzkoakoek, baina Hernanik bikain, bi eskutera baloia jaso eta defensa lanetan orain joko zabaltzaileak, Kaitz Arrozpidek. Luze bai, baina ez du lortu baloia zelaitik ateratzea, eta orain kontraeraso antola dezake Hernanik. Markel Akadenak, uztartze irekia, Aiekok zabaldu du, eta orain erasoko ostika da Kaitz Arrozpide, baina Gipuzkoa sortzenek jaso du baloia, eta zelai erditik pasa ondoren blokeatu dute Hernaniarrek, blokeatu edo gerarazi dute jokaldia. Jarraitzen du Gipuzkoa sortzenek erasoan, baina defensa gogorra ari da Hernani egiten, defensa gogorra, eta horri esker gerarazi dute Hernaniarrek jokaldi arriskutsu horrek, hori. Ezkerraldean Urumea aldetik, baloia, baina epaileak adierazi du zigor kolpea, eta gainera Hernaniko hegalarentzat txartel horia. Beraz, Hernani 10 minutu zariko da, lehen zati honen amaiera arte iaia, 14 jokalari bat gutxiagorekin. Txartel horia. Gipuzkoa sortzenek arriskoa sortu du ensego egiteko, baina azkenean Hernanik lortu du geratzea, eta gainera uzartze bildua Hernaniren alde. Ea ba, ikus dezagun uztartze bildu horretan, arriskua sort dezakelako Lapurtezkero baloia sortzenek, naizta Hernaniren alde izan uztartze bildua. Hemen entzuleak bultzatzeko eskatzen dio Gipuzkoa sortzen taldeari, eta uztartze bilduan
ondoren zigor kolpea Hernaniren alde. Aukera aparta, defentsan urruntzeko. Gogorarazten dizuegu, Hernani aurretik dijola markagailuan, lehen horren erdia betetzear dela, men landare toki rubi zelaian, Gipuzkoaren arteko derbian, Hernanik bederatzi, Gipuzkoa sortzenek utz, eta orain Hernanik bidalitako ostikako baloi hori kanpora, markagailuaren parean, zelai erdian, hor ikusten dugu, Hernani lehen aipatu ditugu laguntzaile batzuk badituela, eta nagusia, taldeak horrela duelako izena, CMO Balbez Hernani, markagailuen beti bezala Hernanin euskarari bultzaka, euskaraz bultza, euskarari bultza, eta eskasa murriztua lau jokalarirekin, talde bakoitzak, Joanes Zapirein baloia eskuetan duela, baina berri ez ere lapurtu egin dute Gipuzkoa sortzenek, baina tirari saiatu da bizkutera jasotzen, baina egoki abaritu dira urdin beltzak. Zera erdian ala ere jokaldia, orain erasoan Gipuzkoa sortzen, defentsan ondo Hernani momentuz. Defentsa Beñatariz eta lurrera baloia blokatu nahian, baina azkenean Arrozpidek urrunduen izan du baloia. Gipuzkoa sortzenen jokalari batean eskuetan jodu, eta hasiera batean Barrazainak adierazi badu Gipuzkoa sortzenen alde zela eskasa, Hernanien alde da azkenean. Jonander Zapiain baloia eskuetan duela, orain bai Hernanik orain lortu du baloia bi eskutara jasotzea. Beñatiratik orain baloia, ongi eutsi, Einar Arratiben laguntza izan du, uzartze irekia. Baloia Aiekok urrundu du. Aieko Minerrek, baina hala ere Gipuzkoa sortzenek jaso du baloia eta gainera zigor kolpea urdin beltzen alde. Gogoret araziko dizuegu, batematez bada konturatu. Hernani 14 jokalarekin ari dela, bat gutxiago beraz, bat gutxiagorekin. Eta albora bidali dute baloia sortzenekoek, Gipuzkoa sortzenekoek, eta eskasa alboko sakea Hernanien zelaian Armailaren aldean, 5 jokalari talde bakoitzak, eta Beñatirari nola edo ala lortu du baloia Hernaniarrentza izatea, Xabier Lucas orain baloiarekin, 10 metroko lerroan, eta bikain jaso du Hernaniko Egalak baloi hori uzartze irekia. Einar Arratibelek jasoko du berdegunetik baloia, baita eutsi ere. Hor jaso du Abeziaren laguntza, eta azkenean Gipuzkoa sortzenek zigor kolpea egin behar izan du. Luze bidali du Arrozpidek baloi hori, eta han Gipuzkoa sortzen 20 metroko lerroan izango da alboko sakea. Jonander Zapiainek aterako du. Zapiainek jarriko du baloia eskasean, launo jokalari hilaratu dituzte, bi taldeek, eta jokaldi pitin bat prestatua entrenamentutan, horri esker, Hernani nagusitu da alboko sake horretan, eskasean.
hain justu ere Markel Akadenak, eta orain bultzaka Hernani, metroak irabazten, Uztartze Lasoa osatuta, eta ensegu leroraino iristeko aukera aparta dauka Hernanik, orain eskura jokatu dute zabaldu eskuinera, eta Erne gaizkar aukera izan duelako iristeko ensegu marraraino, azkenean ez, baina bai Uztartze bildua kontrarioentzat, Gipuzkoa sortzenentzat, Uztartze bildua, baina ensegu lerrutik dozen erdi bat metrora eta hagen azpian, agapean hain justu ere. Ikus dezagun beraz, ea zer gertatzen den jokaldi honetan. Izan ere, bueno, lehenbizi bultza egin behar da, baloia kontrario lapurtu, eta ondorioz, Hernanik aukera izan lezake, lehen segoa egiteko, baina horretarako, Gipuzkoa sortzenek ere badu baliabidea, indarrez, baloiaz nagusitzeko. Iruditan ikusten duzue, orain kontamitzat, Gipuzkoa sortzenek irabazi baloia eta baita bultza ere, hirugarren lerroko giltzaren bitartez metroak irabazi, eta Gipuzkoa sortzen erasoan eskura joko zabaltzailearekin. Hernanik defentsa gogorrari da partida osoan, eta biztan da badagoela nolabaiteko, nola esango nuke banik, pikin bat, elkarren kontrako indar erakusteko gogoa, elkarren kontrako grina, derbia baita, eta gainera, bueno, ikusita nola joan den Gipuzkoa sortzenen osaketa, ikusi da, utela elkarren kontrako lako grina bat, orain Erne, Gipuzkoa sortzen da baloiaren jabe nola edo ala, baina defensa bikain aritu da Hernani eta lortu du urdinek baloi hori albora bidaliaraztea. Ikusi duzue irudietan errepikatua, nola jaurti duten baloia Gipuzkoa sortzenekoek, eskasera, lalbora eta antxe, han urrutian, Urumea ibaiaren aldeko aldean izango baita jokaldia, Albokosak eskasa, Zapiainek baloia bi eskutara, luze erabaki dute, baina oso garbi nagusitu da, ez duelako asmatu Hernanik eskaso honetan, eta bai aldiz, Gipuzkoa sortzenek, gibeleko jokalariarekin, atzeko jokalariarekin, baloiaz nagusitzea. Lehen zatia amaitzeko, legez 3 minutu geratzen dira, Hernanik 9 eta hutsari da aurretik Gipuzkoa sortzenen kontra. Autosuezia, Volvoren lantegi ofizialaren azpialdean atera du Hernanik eskasa, baita irabazi ere, orain Uztartze Lasoa, Uztartze irekia behartuta neurri handi batean, eta ezkerraldera aterako du Uztartze irekiak, eta gaur behintzat, haieko minerari da postu horretan. Aurrerarien arteko norgehiagoka, Gipuzkoa sortzenen zelaian. Arrozpidek jokatu nahi izan du, eta Hernaniarrentza zoritxarrez baloia aitzinera aurrera joan da. Beraz, Uztartze bildua. Eta Uztartze bildua, esan bezala, Gipuzkoa sortzenen 20 metro lerro eta 10rekoaren artean hor nunbait.
Beti ere, urdinen aldeko uztartze bildua. Gipuzkoa sortzen irabazi du baloia, baina baloi galtzeko arriskuan izan dira, hala ere, jokoz kanpo edo adierazi diote Hernaniri, uste dut Xabier Lukasia izan dela, eta ondorioz, zigor kolpea, Gipuzkoa sortzenen alde. Gogoratu dezagun, bai, Gipuzkoa sortzeneko marrazainari txistuak, Hernaniarren ustez ez delako taxuz ari, eta publikoa haserre hemen armailetan. Eta orain eskasa atera dute Gipuzkoa sortzeneko, baina abantailarekin, eta hori adierazi du Inigo epaileak, eta ondorioz, uztartze bildua Hernaniren alde. Ekaitz Arrozpidek baloia urrun, gora, nolabait jokoa jartzeko taldekideak, eta Beñat Ariztela ailegatu da, eta horri esker baloia Hernanirentzat da. Hernaniren alde oso lasterketa ona egin du Beñat Arizetak, eta iaia baloia lapurtu zioten Gipuzkoa sortzenik Hernaniri, baina uztartze ireki horretan, zigor kolpea Hernaniren alde, eta hori baliatuko dute etxekoek, baloia urruntzeko edo agetara jaurtitzeko, eta agetara jaurtitzea erabaki du Hernanik. Beraz, Beñat Arizetak bere laugarren zigor kolpea gauzatzeko aukera izango du. Aprobetxatuko du, bide batez gogoratzeko. Atzo, 5 partida jokatu zirela, lehen aipatu dugu, baina gogoraziko dugu, Gaztedik etxean galdu egin zuen Oviedoren kontra 17-22, Belenosek 30 eta 16 irabazizion Getxori, Gernikak emaitza alde handiko lortu zuen Uribe aldearen kontra, Bizkaitarren derbian, 87 eta huts, Iruñako Unikak etxean 38 eta 10 irabazizion Gijoni, eta Universitatea Bilbao 31 eta 15 irabazizion Santanderri. Eta Beñat Arizetak laugarren zigor kolpea gauzatu du, eta baita lehen zatia amaitu ere. Beraz, 12 eta huts Hernani aurretik lehen zati honetan, esango dugu bi hitzetan, amaitut zeman aurretik lehen konexioa. Hernani iaia erabat nagusitu dela partidan lehen zatiaren zehar. Oso gutxitan lortu du Gipuzkoa sortzenek Hernaniren zelaian jardutea, eta horri esker Hernanik aldea lortu du. Esan bezala, baloia bereganatzeagatik, baloia jokatzeagatik, arlo gehienetan nagusitzeagatik Gipuzkoa sortzenen kontrako lehia honetan, eta horri esker zigor kolpeak eragin ditu, ensagua lortzeko aukera bat edo bi asko jota izan ditu Hernanik, baina zigor kolpei esker ere partidak irabazten dira, eta horrelaxe lortu du aurretik jartzea Hernanik 12 eta huts Beñat Arizetak asmaturiko jaurtiketetan. Beraz, laburpen azkar egin du, nagusi da Hernani momentuz, eta bigarren
bigarren zatia bitarten atzentxo hartuko dugu. Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren. Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala, eta gero bigarren parte bat egingo genuke, partidua bideratuta dago, bai partidutxo bat eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera, eta jokoen bitartez barrubi mundua ezagutzea eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela.
eta ordun oso inklusiboa dan jolas bat dalako, eta lagun min asko egiten diralako guden bat. Eguerdion berriro Landare Toki Errubki zelaitik, eta ohorezko B mailako zenbultzoko 3. jardunaldia dugu ikusgai hemen zelaian. Lehen zatia amaitu da, bigarren zatia hastear da. Lehen zatian gogoratu Hernanik 12 eta huts irabazi duela, edo aurreratu dela. Lehen zatian Beñat Arizetaren agetarako jaurtiketetan, zigor kolpei esker, lortu du Hernanik 9 eta huts aurreratzea. Eta gogoratu, multzo honetako 3. jardunaldiko norgehiagoka gehienak, ia denak, hemen Landare Toki Errubki zelaikoak kenduta, atzo jokatu zirela, emaitzak berrikusiko ditugu, sailkapen eman aurretik, Gaztedik 17-22 galdu zuen Oviedoren kontra, Belenosek 30 eta 16 irabazi zion Getxori, Gernika 87 eta huts Uribe aldeari, Unikak 38 eta 10 irabazi zion Iruñako taldeak Gijoni, eta Bilboko Unibertsitariok indartsua urten ere Santanderri 31 eta 15 irabazi zion. Hernani zelairatu da bigarren zatiari ekiteko. Zergatik gertatzen da hau? Desagertzen da? Ostia puta. Eta oain ari da zelairatzen, Gipuzkoa sortzen. Aipatu ditugun emaitza horiekin, honela legoke, partida kontuan hartu gabe, Landare Toki Errubki zelaiko markagailua kontuan hartu gabe, lehen postuan 3 partida jokatuta Universidad Bilbao, 15 punturekin, 3 irabazi, eta bakarra galdu, eta Gernika 13 punturekin bigarren postuan, 3 irabazi eta partidarik galdu gabe, 3. Belenos 13 punturekin, 3 irabazi eta galdu gabe, Iruñako Unika 4. 10 punturekin, 2 irabazi eta 1 galduta, Santander 5. 10 punturekin, 2 irabazi eta 1 galduta, 6. Gipuzkoa sortzen 10 punturekin, 1 irabazi eta 1 galduta, 7. Hernani CMO Hernani 6 punturekin, partida bat irabazi eta 1 galduta, 8. postuan Getxo 5 punturekin, 1 irabazi eta 2 galduta, 9. Oviedo 5 puntu dituela, 1 irabazi eta 2 galdu,
10. Gasteizko taldea, 4 punturekin partidarik irabazi ez duela, eta 3 galduta. 11. Gijon puntu batekin, partida guztia galduta, eta Uribeldea berdin, 12. postuan, punturik gabe, partida guztiak galduta. Hemen ekin zaio 2. zatiari, minutu bat hain zuzen ere, partida hasi zela, eta Hernanirentzat izango da alboko sakea eskasa zelai erdian hor nunbait. Jonander Zapien baloia bieskoetan, 4 jokalariko hilarak, Xavier Lucase bikain irabazi du, Aieko Minderrek ezkerraldea zabaldu eta baloia deskontrolatuta, aurrera pasea, itzin pasea, Gipuzkoa sortzenen alde izango da Uztartze bildua. Uztartze bildua, Hernaniren zelaian, 10 metroko lerroan, erdi-erdian, eta Gipuzkoa sortzenen aldeko sakea izango da. Hain justu ere, Gipuzkoa sortzenek baloia jarri du jokoan, eta baita irabazir eskuinera zabaldu eskura jokoan Urumei baiaren aldera, eta azkenean baloia deskontrolatu xamar eta zigor kolpea Hernaniren kontra. Eta Gipuzkoa sortzenek agetara jaurtitzea erabaki du. Isiltasuna zelaian, eta ez da llegatu baloi hori edo alde batera pasa da, eta Hernaniren defentsako ostika da, ez du lortu albora ateratzea baloia, eta orain Gipuzkoa sortzenen erasoa Uztartze irekian nagusituko dira, eta 3. lerrokoekin jokatuz baloia ezkerraldera eskura jokatu, defentsa zorrotza egin du abeziak, baina hala ere jarraitzen dute Gipuzkoa sortzenekoek jokoan agintzen. Jonander Zapien lapurtu du baloia, lurretik jasota, eta orain Jokin Oleak baloia Inaretxe Arratibeli eman dio, zigor kolpea esan dugu Gipuzkoa sortzenen kontra. 5 egin dute jokaldia Hernaniarrek. Lehen ez dugu zan, baina lehen zatian Hernani jokaldia gutxiarekin aritu da. Jokin Olea kanporatu dulako, baina ja dagoeneko barruan da, taldean da. 14 zenbaki duen Jokin Olea gaztea. Beraz, zigor kolpea Hernanien alde, albora aterako du Arrozpidek, eta urrun gainera. Hain justu ere, Gipuzkoa sortzenen zelaian, 20 metrotik
hogeita metro, baina ensego lerro orain tartean, eta eskasa alboko sakea, Zapienek 5 jokalari hilaran, Beñat Iradi Erranitik uzartze erdia, eta orain baloia Gipuzkoa sortzenen alde eta gainera baita albora bidali ere, metro batzuk irabaziz, baina eskasa Hernanirentzat izango da. Gipuzkoa sortzenen zelaiaren 20 metroko lerroan gutxi gora bera ondo-ondoan. Baloia kontrolik gabe hasiera batean, eta aitzin pasea aurrera pasea egin duela adierazi du epaileak. Ikusiko duzen bezala, ikusten izaten bezala uztartze bildu adierazi du Inigo epaileak. Hernaniren alde Aieko Miner baloia eskuetan duela, bi uztartzen pasabidean, arteko pasabidean sartzeko baloia. Ea zein bultzatzen duen, zeinek irabazten duen baloia. Gipuzkoa sortzen tinkoari da, baina hala ere Arrozpidek baloia ezkerretara pasatzea lortu du, aitzin pasea, aurrera pasea, eta ondorioz uztartze bildua Gipuzkoa sortzenen alde. Esan dugu, sailkapenean, 3 partida jokatutu Universidad Bilbao dela lehen postuan, partida guztiak irabazituta, eta 156 tanto egin ditu alde, soilik 26 jaso ditu, entseguak egin 22 eta hartu 3, gehigarrizko puntu 3 lortu ditu CMO Hernaniri dagokionez. Esan dizugu partida bana irabazita galdu duela, aldeko tantoak 51, batez ere Oviedoren kontra egindako 51 puntoien esker, kontra 54, 7-6 egin ditu Hernanik, eta 5 jaso, gehigarrizko puntu bat duko Hernanik. Gipuzkoa sortzen berriz, aldeko puntuak tantoak 55 ditu, kontrakoak 32, 8 egin ditu orain arte, 4 jaso, eta gehigarrizko puntu bat erasokoa lortu du. Hernanik aldaketa bat egin du. Beñat iadi baino garrantzitsuna da, Beñat Arizetak aukera duela zigor kolpea jaurti, baloia zangoz jo, eta agetaratzeko, eta 5. zigor kolpea gauzatzeko. Konzentrazioa. Ea ba. Badakizue 12 hutsari dela irabazi Hernani, eta oraingoan ederra orain ere lortu du 2. zatiko 10. minutuan Beñat Arizetak 15 eta hutsekoa eta huts aurretik Gipuzkoa sortzen taldea.
Ez, lehen aipatu dute Beñatiradik zelaia utziko zuela, baina ez, hor diardu taldean. Zigor kolpea Hernaniren kontra edo Gipuzkoa Sortzenen alde. Aldaketa bai egin duela Hernanik hegalean, Iker Carbajo ari da ezker hegalean. Orain ikusten duzen bezala, irudietan, Gipuzkoa Sortzenen eskasa, gibelean, atzealdean eta irabazi ere bai bultzaka orain Gipuzkoa Sortzen, bultza eta bultza, ensego lerruraino ailegatuz, iaia, baina eskasera atela dela dirazido marrazaina, baina ez, baloiak edo jokoak aurrera diardu, uztartze irekia, Gipuzkoa Sortzenen ensego aukera da, hain juste Izko Armentalek hartu du baloia, baina ez dute lortu urdinek ensego egitea hori bai, zigor kolpea aldekoa izango dute eta Hernaniren ensego lerrutik, bospasein metrora aukera aparta Gipuzkoa Sortzenek segua egiteko. Lehen zati honetan, gogoratuko dugu, Hernanik 15 hau zela ditu, partida hasieratik. Einar Arratibel, Jonander Zapien eta Beñati Iratien lehen lerroan, bigarren lerroan Markela Kadena eta Andoni Lerrarte, hirugarren lerroan Abezia, Xavier Lucas eta Joseba Díaz de Mendibil, Uztartze erdia Aieko Miner, joko zabatzailea Ikaitz Arrozpide, ezker hegalean Peru Burugain, erdi eta Unai Zuriarrain eta Beñate Arizeta, eskuin hegalean Jokin Olea eta gibelekoan Mausten Bakiarekin Anartz Elosegi. Orain Iker Carbajok Peru Burugain ordezkatu du bigarren zati honen hasieran. Eta aukera aparta dauka Gipuzkoa Sortzenek partiduko lehen ensego egiteko Hernaniren ensego lerrotik 5 metrora diarduelako. Bi uztartzeak elkarri lotuta, pasabidea osatuta, eta Gipuzkoa Sortzenek jarriko du jokoan baloia. Baita irabazi ere, eta eskura jokatzeko asmoarekin zabalduta, iaia hegaleraino heldu da, baina baloia kontrolatu ezin da. Hernanik defensa aparte egin du, orain Iker Carbajo gainean zegoen. Eta hala ere, baloia urdinen alde, Gipuzkoa Sortzenen alde, uztartze irekian. Baina epaileak uztartze bildua agindu du. Joder. Gipuzkoa Sortzenen aldeko zigor kolpea eta aukera ona da ensegu lerrutik 15 metro direlako urdinak jokan jokatu nahian.
aldaketak egin ditu Erranik, egiten ari da momentu honetan. Beraz, haieko Minerrek zelaia utzi du. Alde batetik. Uztartze erdiak. Eta baita Andoni Lerartek ere. Orain ikus dezagun, zer jokaldi antolatzen duen Gipuzkoa Sortzenek. Momentuz, bigarren zati honetan, hobeto diardu lehen zatian baino, eta baita ensegua egin ere. Baita ensegua egin ere. Gipuzkoa Sortzenek eskuin egaletik. Hain justu ere, 15. minutuan. Beraz, 15 eta 5. Gipuzkoa Sortzenek lehen ensegua egin du. Bigarren zatiko 15. minutua bete da, eta partiduko lehen ensegua Gipuzkoa Sortzenek lortu du. Eta orain biztan da. Enseguaen osteko jaurtik eta baina langan jodu baloiak. Ja gaurko partidan Erranik lehen zatian agean jodu eta orain bigarren zatian Gipuzkoa Sortzenek langan baloi hori. Beraz horrela jarraitzen du markagailuak 15 eta 5 aurretik Hernani. Baina Ariz eta baloia jotzeko asmoarekin eta baita urrundu ere, baina garbi Gipuzkoa Sortzenentzat baloi hori. Han Erranik dituen babesleen iragarkin azpian. Erraniko kronika. Ikenu Goros lantegia eta Karabel gasolindegia, Abiaren gasolindegia. Oiek Erraniren laguntzaile dira. Orain Ernarin aldeko zigor kolpea izango da. Bueno, ikusten duzuen bezala. Hernaniko jokalaria min hartuta dago. Aldaketak ari da gertatzen, batez ere Hernani taldean, lehen aipatu dizugu, parea bat egin dituela, baina biztan da jokalari gazte asko dituela Erranik, eta horiei jokalarazi behar zaiela. Orain Beñat Ariz eta Agetara jaurtiketan prestatzen, konzentratzen, harrera jartzen, ailegatu bai, baina kanpo aldetik. Beraz, ez du asmatu. Ez du hasiera batean Gipuzkoa Sortzenek baloia jokoan jartzea fundamentuz. Gero bai, gero Zangoz. Urrundu eta Alboroko sakera Armaiaren aldetik. Eta orain Ander Zapien baloia eskuetan duela Alboko sakea abian jartzeko. 4 jokalari, 3 jokalari jaratu ditu talde bakoitzak.
bai bintzat Hernanik. Eta azkenean, Markel Lakadena jaso du baloia, Uztartze irekia antolatu, ezkerraldera eskura jokatu, aurrelariekin zuloa egin nahian. Norgea oka handia da, aurrelarien artean, ohikoa da, jakina. Beñat iradi zai babesten. Hasiera baten ezkerretara abiatu da Hernanik, baina orain eskuinera Kanok hartu du baloia, da eutsi ere bai. Defentsan tinko diardu orain Gipuzkoa sortzenek. Baina baloia Hernanirentzat, ea bazean antolatzen duten. Anarzelosei hasiera batean baloia jaso. Eta baloia berdegunen, Anarzelosegik hartu da hasiera batean baloia. Anarzelosegik joko zabaltzaile lekuan dakusagu orain. Beraz, Ekaitz Arrozpideren ordez ari da hor postu horretan. Postu aldaketak beraz. Hernanin. Aipatu dizugu orain dela gutxi, Julen Kano ere berdegunean dela. Eta Gipuzkoa sortzenek alboko sakea eragin du. Hain justu ere, Hernaniren zelaian, 10 metroko lerroaren inguruan, aurrean beste 3 aldaketa egin ditu Hernanik. Eta jokoan, Gipuzkoa sortzenek jarriko du alboko sakea jokoan. Jokalari guztiak ilaran jarrita atzera bai bota, baina aurrealdera ihes egin dio baloia Gipuzkoa sortzeneko jokalari eta ondorioz Uztartze bildua. Hernaniren alde sendizuko bigarren zati honetan gehixeago ari dela saiatzen Gipuzkoa sortzen, ondorioz ensegu bat ere egin du. Lehen zatian Hernani izan bali ere, jabe bai jokoan eta bai okupazioan esango genuke, baina bigarren zati honetan pixka bat gehixeago ari da Gipuzkoa sortzen, eta hori esker ensegu bat ere lortu dute bera eta Zarauz taldeak osaturiko Gipuzkoa sortzen egitasmoak. Eta orain Hernaniren alde Uztartze bildua, eta hor hasiera batean Gipuzkoa sortzeneko jokalaria oztopatu egin du gaizki, ez legez, baina abantaila lege aplikatu du Irigo epaileak. Marregaioren parean, zelai erdian jokoa, Jon Ander Zapiaine baloia jaso eta Uztartze irekia osatu du. Baloia ezkerraldea, Urumea ibaiaren aldetik. Gaur irabazi ezkero CMO Hernanik aurre hartuko lioke Gipuzkoa sortzenei sailkapenean. Hain zuen ere Gipuzkoa sortzenek 10 puntu dauzka eta Hernanik 6 puntu. Bueno, edo gutxienik berdinduta geratuko lirateke momentu honetan diarduen bezala markagailuak.
Bigarren zatia hasi dela, 26. minutua bete da. Markagailuan Hernani jarraitzen du 15 eta 5 aurretik. Zigor kolpei esker, Beñat Arizetak lortutako tantoi esker eta Gipuzkoa sortzenek ensegu bat egin du partiduko bakarra bien artean. Jarrai ezegon jokoarekin, bigarren zati aurrera doan einean, orain Hernaniari da presionatzen, Gipuzkoa sortzen, baina Gipuzkoakoek daramate baloia eskuetan, eta urrun jo bai, baina Beñat Arizete jaso du baloia, eta defentsako ostika da. Gipuzkoa sortzeneko gibelekoak luze jo du albora, eta ari da pixkanaka aurrea egiten Gipuzkoa sortzen taldea bigarren zati honetan. Entzuten duzue nola ari diren armaietatik Gipuzkoa sortzeneko zaleak bultzatzeko eskatuz, baina azkenean zigur kolpe Hernaniren alde. Ongi etorriko zai Hernani arrei defensa hori pixka bat sendotzeko edo urruntzeko kontrarioen erasoa. Ona izan da Hernaniren baloiaren jabetza, eta orain abezia tinko sartu da, baloia jautsi ere egin dio, eta eskuine galera bideratuz jokoa Beñat Arizete jaso du, Ustatze ireki eragin, eta orain eskura dihardute jokatzen Hernanikoek. Zigor jopea gainera, beren kontra, Hernaniren kontra, baloia estaltzeagatik Ustatze ireki horretan. Aukera parta du Gipuzkoa sortzen agetaratzeko eta 3 puntu lortzeko besterik ezpada ere, baina ez dirudi albora jaurtiko dute. Eta eskasa izango da. Albokosak irabazi eta bultzakari dira. Orain ikusten duzuen bezala Gipuzkoa sortzenekoek hor dihardute Ustatze laxoa osatu, eta orain ezkerre gal aldera eskura jokatu nahian. Eta zigor golpea hala ere Hernaniren alde. Hernaniren alde zigor golpea eta defensan arnaz pixkat hartzeko modua.
alboko sakea izango da. Jonander Zapiain jarriko du jokoan, Erraniren zat. Lauko jokaleriak hilaretan jarrita. Betire Erraniren esparruan, Erraniren zelaian, 10 eta 22 metroko lerroen artean. Orain bikain jaso du Xavier Lukasek, bi eskutara. Anar Zelosek izabeldu du baloia eskuina aldera. Defensa ona Gipuzkoa sortzenek, baina hala ere ustartze ireki horretan baloia Erraniren zat. Baloia bikain jaso du Gipuzkoa sortzeneko Unai Baionek. Eta denbora aurrera doa. Bigarren zatiko 32. minutua bete da. Eta momentuz behintzat 15-5 Errani aurretik. Eta orain Gipuzkoa sortzenek izango du aukera defensa kostikadatxoa jotzeko. Han Errani dituen garbi papera eta kominter lantegien iragarkien parean jodu baloia Gipuzkoa sortzenek eta baita alboko sakea erakin ere. Ikusten duzen bezala, jokoa pitin bat moteldu da, baina hala ere, bi taldeek dute aukera oraindik partidan nagusitzeko. Eskasa Gipuzkoa sortzenek, bikain, eta defentsan ere, primeran Hernani, Uztatzelaxo hori ondo defenditzea. Hala ere jarraitzen du Gipuzkoa sortzenek, urratze ireki horretan, Uztatzelaxo eragin da, eta orain ezker aldera, Armailen aldera, Jonander Zapiainek baloia jaso eta eten egin du jokoa. Baita azkar jokoan jarri ere, ostikoz, eta Erranik jarraitzen du, defensa lanetan besterik ez bada ere, eraso antolatu nahian, eta ostikadatxoa, zigor kolpea, traba egiteagatik, legez kanpro Gipuzkoako jokalariak. Beraz Erranik zigor kolpea alde. Gipuzkoa sortzenek lortu du baloiaz jabetzea, lapurtuta, eskasa horren ondorioz, edo ondoren, eta orain berriro erasoan eskura jokatuz Gipuzkoa sortzen egitasmoa. Aurrera jarraitzen dute, erasoan, bigarren zati honetan gehiagoari dira, ahalegin handia egiten ari da Gipuzkoako taldea, orain eskura jokatzen, baina Hernanik defensan diardu, zigor kolpea Hernaniren kontra. Eta horri esker, ahalegin horri esker, beste 3 puntu batzeko aukera du Gipuzkoa sortzen taldeak. Eta lortu ezkero, 15 eta 8 jarriko lirateke Gipuzkoakoak markagailuan. Lehen esan dizugun bezala, sailkapenen ere, badute elkarren kontrako horri hauka sailkapenari dagokionez.
Bai, pasarazi du baloia. Gipuzkoa sortzeneko joko zabaltzaileak, hain zuzen ere Benjamin Baraunak, eta ondorioz 15-8. Lehen zatiko 37. minutua bete da, beraz, arauzko denbora amaitzeko 5 minutu geratzen dira. Eta 7 puntuko aldeaz nagusitzen bada Hernani, defentsako gehigarrizko puntua lortuko luke Gipuzkoa sortzenek. Baina oraindik ez amaitu partida, eta ahaleginetan dihardu sortzenek baloia urruntzeko erasoan. Baita jokaldi aparta egin ere, indartsua Benjamin Baraunak. Hala ere, zigor kolpea Hernanien alde, Inigo epailean ikusten zuen bezala, nolabait bere burua botatzeagatik baloia estaltzeko Gipuzkoa sortzeneko jokalariak. Eskuin hegalean dihardu jokoak. Baloiari eusta da Hernaniaren alegina, Anartze Elosegik baloia taldekideri biken jarri dio, eta orain eskuin aldera. Eskuin hegaletik, hor dihardu Joseba Díaz de Mendibil eta Jolen Kano ailegatu da, baina ez Gipuzkoako jokalariak urrundu du baloia albora bidaliz. Aukera polita beraz Hernanik. Gipuzkoa sortzen segolo errutik 10 metrora. Ikusiko dugu. Osta, baina Hernani nagusitu da hasiera batean baloiaz, baina epaileak eten egin du jokoa. Eta oker ezpa gaude, uztartze bildua adierazi du, bai hoxe. Eta uztartze bildu hori Gipuzkoa sortzen alde izango da. Gipuzkoarren ensegulerutik 8 metrora hor nonbait. Izko Armentale baloia eskuetan du eta pasabidean sartzeko alegin egingo du, eta baita baloia, baina zigor kolpe kontra. Baloia bai, ia harrapatu Hernanikoek, baina zigor kolpea Gipuzkoa sortzenen alde. Bigarren zatiko 40. minutua bete da, beraz, arauzka denbora beteta. Baina Gipuzkoa sortzenen alde albuko sakea.
Facundo Oribek jarri du jokoan baloia Gipuzkoarren txat. Baita eskasa irabazi ere. Epailea ikusten duzuen bezala, markatzen aldea Gipuzkoako sortzenen kontra, ja abantaila legea amaitutzat eman du. Eskuinera jokoan Gipuzkoarrak. Uztartze irekia, baloia jokoan Urdinek. Automotive Alonen iragarkiaren azpialdean hasiko du jokaldia Gipuzkoa sortzenek eta pneumatiko zuria ere laguntzaile du Hernanik. Azken jokaldia izan daiteke, zigur kolpea Gipuzkoa sortzenen alde. Hor dagoen lekuan zelai erdiaren parea, segurazki alboko sakera bidaliko dute baloia Gipuzkoa sortzenekoketan abiarazi baloia. Benjamin Barauna joko zabaltzailea baloia eskuetan duela, Gipuzkoa sortzenek, eta urrundu egingo du alboko sakera, edo albora, esango genuke. 22 metroko lerroaren parean izango da alboko sakea azkeneko uste dugu, eskasa Urdinen alde. Ilaratze osoa, bi taldeek, alegia zazpina jokalari, eta zer jokaldi antolatu bilduta Gipuzkoa sortzen jokalariak, eta Unai Baionek barkatu. Facundo Oribek jarri du jokoan baloia eta luze, Hernani entzat izango da baloia, eta Anartzelo segi izangoz. Baloia atera dela adierazio eta amaitu da partida. Amaitu da partida. 15 eta 8 Hernani garaile. Lehen zatian ongi nagusitu Hernani, zigo kolpeak eraginez eta aie gauzatuz. Baina eta Arizetak 12 eskuratu ditu eta bigarren zatian beste zigo kolpe bat, 15 puntu. Eta bigarren zatiko 15 garren minutuan egin du Gipuzkoa sortzenekin segua. 15 eta 5 eta 17 garren minutuan Benjamin Baraunak lortu du hirugarren jardunaldia jokatuta. Lehen postuan jarraituko duela Universidad Bilbao taldeak 15 punturekin. 6 garren Gipuzkoa sortzen 11 punturekin, gaur lortu baitu defentsako puntua. Eta Hernani 7 garren jarriko da, jarraituko du 10 punturekin gaur lortutako 4 puntuei esker. Errepasoengo dugu azkarazka, sailkapenea esan bezala, Universidad Bilbao 15 punturekin, Gernika 2 garren Belenosekin berdinduta 13 punturekin, Unika eta Santander 10 punturekin Hernanik adina, aurretik ala ere Gipuzkoa sortzen, jarriko da 4. postuan, beraz, Gipuzkoa sortzen 4. postuan, eta 5 garren, 6 garren, 7 garren postuetan, Unika, Santander eta Hernani. 8 garren postuan Getxo eta Oviedo 5 punturekin, Gaztedi 4 punturekin, Gijón 11 garren puntu batekin eta 12 garren Uribe aldea punturik gabe. Datorren jardunaldia laugarren jardunaldian Hernanik Mungialdean jokatuko du Uribe aldearen kontra, azaroaren 9an. Beraz, laugarren jardunaldiko partida Uribe aldea, Hernani azaroaren 9an. Eta ondorengo partidak
Bosgarren jardunaldia Hernani Gijon hartuko du Landare toki rugby zelaian. 6. jardunaldian Santanderren jokatuko du Hernanik. 7. jardunaldian Hernanik unik hartuko du. 8. Gernikan jokatuko du Hernanik. 9. Bilbon jokatuko du Hernanik. 10. etxean Hernanik Belenos hartuko du. Eta 11. partidua azkenekoan Gasteizen jokatuko Hernanik Gasteizen kontra. Beraz, gure partetik, hauxe, urrengo partida etxean, 5. jardunaldiko Hernanik Gijon.